Kaixo nere super txiki eta super familia, zer modu zaudete? Nahi duzuen bizitza sortzen 2025 honetan, gaur urtarrilak 2, bigarren gakoa gure urtea sortzeko. Zure pentsamendu eta sentimenduak oso garrantzitsuak dira. Zer diozu honi buruz? Asko hitz egin dugu, ezta? Begira, gure pentsamenduek sortzen dute gure bizitza. Begira ze importantea da, ze pentsatzen duzu. Gertatzen zaizun edozen gauza, horrekin zer egiten duzu. Bai, ze pentsatzen duzu, nola deskribatzen duzu, horrelaxeko sentimendua izango duzu. Beraz, nire txikila, eskolan, etxean, kalean, aukeratu beti pentsamendu berenak eta deskribatu osongi egoera beti positibo.